Rafa neskak, ze dotore gainera. Artu lekuak. Hortxe, osan da. Oso ondo, neskak! Torrekin itzaitea pixkat. A ber... Ze? Ze lan? Ondo. Ondo, gustora geratu zarete? Bai. Bai? Oso guapa, ikusten zaituztet guztiak igual-igual jantxita, eh? Eta gainera, sorpresa bat ekarri duzue. Bai. Bai? Eta horiek, zeia? Pupoiak edo? Bai. Bai? Eta erosi dituzue edo zuek etxean egindakoak? Egin dugu, baina bestea... Bai, osea, zuekin dituzue. Bai. Bai, jo, ba, oso ondo erabilita, eh, Zamaia? Bai, oso, oso polita galditzen ikuskizuna. Txalo bero bat, lehenik eta aldekidea hauei.